Arrigorriaga quiere ser un lugar de encuentro del arte y la cultura vasca. Y eso es exactamente lo que nos ofrece Loraldia, la oportunidad de disfrutar de la cultura vasca tanto en la plaza como en las salas, en colaboración y en euskera. Tenemos claro que lo que hacen los y las artistas de Euskal Herria es un gran tesoro y que es imprescindible darles nuestro mayor impulso y apoyo, porque sabemos que a veces el camino no es fácil. Bueno, Arrigorriagari dagokionez, ni behintzat nik aipatuko nuke eta Amaiak esan duen moduan, ez? Nik uste dut ausardiaz joka dugula holango proposamen bat Arrigorriagara ekartzen, badakigu horrelango proposamen berriak zaila dela, ez dakit zein erabili ez, baina murgiltzea edo ja, baina gu konfiantza dugu eta sinisten dugu horrelango proiektutan, batez be komentatu duguna, ez? Euskal sortzaileak daudela, euskara dela, eta gero guretzat ere oso importantea zena disiplina desberdinak ere ikutzen direla eta printzipioz oso pozik da. Gaude egiten dugun balorazio ona da eta espero dugu horrela jarraitzea eta alik eta jente gehiago hurbiltzea gure aretoetara eta gure plazetara eta jarraitzea holango proiektu berri hauekin laguntzen eta guri dagokionez behintzat apostu egiten. Loraldia aurreko bi edizioetan moduan aukera paregabea da euskal kultur proposamen garaikideaz gure herrian, Zaratamon berton, gozatzeko. 2022ko eta 2023ko edizioek aho zapore gozoa utzi zuten gure herrian. Proposamen kultural itzelonak izan zirelako eta ziurtatu aldizuet, aurten ere, proposamen ezin hobea prestatu dugula Zaratamorako. Gainera, aurten berritasun bat daukagu Zaratamon. Orain arteko edizioetan Zaratamon egun bakarrean ospatu dugu Loraldiaren proposamen eta ekinbideak. Eta aurten 2 egunetan egingo dugu Zaratamon. Bat, Elezalde auzoko kulturetxean eta bigarrena Arkotxako Elizan. 3 gauza nabarmendu nahiko nituzke. Bata, programazioa ondu dugula, bi herri hauen errealitateari, ikuspegiei, helburuei, baliabideei lotuta. Ez dela edozein programazio lotzen dana egunak betetzeko besterik gabe. Bigarrena, programazio horretan Loraldian berezko ditugun ezaugarriak bustina izan ditugula. Jakina, garaikidea izatea, disiplinen arteko uztarketa, emakume sortzailearen lana eta figura nabarmentzea, eta baita ere, referente zaizkigun sortzailei plaza eskaintzea eta herri txikiago batzuetara ohiko zirkuitoetatik kanpo ekartzea, baina baita ere sortzaile gazteei eta berriei aukera bat ematea. Lehenengo plaza izan zitekeena batzuentzako. Gainera, kasu honetan, beti saiatu izaten gara eta kasu honetan aurten lortu izan dugu, 2 herrietako sortzaileek parte hartuko dute baita ere programazioan, bai Zaratamoko ekintza batean, eta bai Arrigorriagan egingo dugun beste ekintza batean, orain azalduko dizuedala. Eta hirugarrenez, herri osoari eta publiko mota askotarikoari zuzendutako programazioa dela. Badago gustu guztietarako aukera, badago disiplina ezberdinetakoa, berdin dio euskalduna zein euskalduna ez izatea, badaudelako ere euskaldunak ez direnontzat aukerak, euskal kultur garaikideara hurbiltzeko eta ezagutzeko parada har dezaten. Urriaren 18-tiko eta 7 bitarte horretan, 7 egunetan 9 ekintza antolatu izan dugula, 50 sortzailek baino gehiago hartuko dute parte, 9 ekintza hauetan, eta esan bezala askotariko proposamenak izango dira. Aurtengoan, musika, dantza, literatura eta kabareta besteak beste. Eta hasteko, Zaratamon hasiko dugu aurtengo edizioa, urriaren 18an, Maite Larburu kantariak Krak lana aurkeztuko digu, eta hori izango dugu Zaratamoko kultureragile sortzaileek parte hartzeko lehen aukera izango dutena. Arrigorriagako artizarra abesbatzako talde batek
Maite Larbururekin kanta baten kolaborazio bat egingo du eta egun horretan plazaratuko dute eta estrenatuko dute elkarrekin. Hurrengo egunean, urriaren 19an, Jon Maiaren txanda izango da eta Albertok esan bezala, Arkotxako Elizan, Arkotxa Lorkatik lau azetara hitzaldi performatibo eta musikatua eskainiko du Jon Maiak, beren beregi emanaldi honetarako prestatutako lana da, ez da berriro, seguruenik inoiz berriro ikusiko, eta berez honetarako sortuta dago. Eta hurrengo astean Arrigorriagarra etorriko gara. Urriaren 23an, Arrigorriagako txandaren lehenengo egunean, bertoko Baiarako beste sortzaile batek hartuko du parte. Carlos Aretxabaleta Txapelek poesia liburu bat idatzi berri du, poesia liburu horretan ere mendia, natura eta poesia uztartu egiten dira, eta horretarako emanaldi berezi bat sortu da. Izar eta hitza artean izenburua eman diote, eta Arrigorriagako zenbait taldetako eragileek eta sortzaile edo parte hartzaileek sortuko dute lan hori. Elkarrizketa, musika, dantza, teatroa egongo da nahasturik, oso emanaldi berezia izango da, eta bertsolaritza baita ere, eta esan bezala, Arrigorriagako biztanle eta hiritar ugarik hartuko dute parte horretan. Urriaren 24an, dantza garaikidea izango dugu, Abuzun egingo da, eta kasu honetan, Ahatik Dantza konpainiak 4 lana ekarriko du. Lan oso berritzailea, emakumearen figura eta historian zehar dantzako koreografia baten bitartez errepasatu egingo dugu zein izan dan euskal emakumearen isla gizarte honetan eta nora hurbildu garen oingo garaietan. Eta ostiralean Lombo aretoan emanaldi benetan berezia izango dugu. Siberoa kantuz loraturik du izenburu, loraldiaren produkzio propio bat da. Otsaian estreinatu genuen Nafarroan, Iruñan egin zan estrenaldia, eta emanaldi berezi honen bidez Zuberoara bidaiatuko dugu. Bidaiatuko dugu bai, beraien musika entzunez, baina bai, zuberotarren bizimodua, bizitza ulertzeko modua, mundua ulertzeko modua, naturarekin daukaten harremana, euskararekin daukaten harremana, nolabait ulertarazi egingo digute, eta oso emanaldi berezia da, xumea bezain ederra da, eta aukera paregabea, Arrigorriagan lan horretaz disfrutatzeko, benetan ez direlako aukera asko izango emanaldi hori edo espektakulu hori ikusi ahal izateko. Punta-puntako sortzaileek osatuta gainera, Maie Benart, Beñata Txiari, Julen Atxiari aita, Intziri Art eta Michel Etxekopar besteak beste. Iparraldeko kulturgintzan, lehen mailako erreferenteak eta figurak. Kantu tradizionalaz osatuta dago, Siberua kantuz loraturik, baina modu oso zumean interpretatuta, baina zoragarria da ahots hauek entzutea. Eta urriaren 26an, azken asteburuan, larunbatarekin, hitzordu bikoitza izango dugu. Hasteko, Andoni Mutiloak nire fantasia kabareta aurkeztuko digu. Andoni Mutiloa euskara irakaslea zan, eta egun batetik bestera erabaki zuen berari barrutik ateratzen zitzaiona artista izatea zala, eta horretan murgildu zan, lan gutxi batzuk egin ditu, baina denak arrakasta handiz eskaini digu, eta honetan kabareta, pertsona bakarreko eta protagonista bakarreko kabareta da, eta horrekin hurbilduko da. Divertigarria, hausnartzekoa, denetarik izango dugu. Eta arratsalde horretan baita ere Kresala dantza taldeak Astarnak Mihize gaineko dantza koreografia eskainiko digu. 10 dantzari izango dira holtzan, benetan lan eta proposamen berezia da. Dantza klasikoa, euskal dantza eta dantza garaikidea uztartzen dira nolabait koreografia horretan, eta oso ekintza performatiboa da, artearekin ere badauka zerikusia, horregatik esaten da Mihize gaineko dantza dela, Mihize txuri batean hasten dalako koreografia, eta bukatzen da efimeroki eta bapatekoan sortutako artelan bat sortuz. Eta urriaren 27an, igandean,
Loraldia Plaza Zaratamo Arrigorriaga jaialdiko 3. edizioari bukaera emateko hitzordu bikoitza izango dugu baita ere. Hasteko Unai Elorriagak eta Josu Aurrekoetxeak odola kantari euskal kantugintzaren tregepedia lana eskainiko digute. Itzaldi musikatu bat da, gainera aukera izango dugu baita ere parte hartzaileok nahi badugu beraiekin batera kantatzeko, eta didaktikoa eta espektakulo da aldi berean. Eta bukatzeko, Biba Ardoak, ardo dastaketarekin agur esango diogu, aurtengo festivalari, eta Euskal Herriari itzulia egingo diogu 5 ardoren bidez. Biba Ardoak kooperatibak Euskal Herriko ardoen lagintxo bat ekarriko digu, eta horiek dastatzeko aukera izango dugu. Biba Ardoak kooperatibak Euskal Herri osoko 17 upeltegi txiki ekologiko biltzen ditu, eta orduan aukera izango dugu elkarrekin topa egiteko euskal kultura garaikidearen alde, eta festivala behar bezala agurtzeko. Sarrerak gaur bertan, jarri dira salmentan, sarrerak.loraldia.eus webunean, eta besterik gabe, eskerrak eman Zaratamoko eta Arrigorriagako udalei ausardia izateagatik horrelako proposamen bat euren herrira ekartzeagatik, eta esan baita ere, atera ahal izaten dugula aurrera programazio hau Bizkaiko Foru Aldundiaren eta kasu honetan Laboral Kutxaren laguntzarekin baita ere.